Egunon. Bai, orain bai. Venga. Bai. Egunon eta, bueno, ba, ongi etorri eta eskerrik asko urriltzeagatik. Gaurko, bueno, gure martxoa 8ko 9a izan arren, gure martxoa 8ko formazio saioa eta, bueno, ba, elkargune hau aprobetxatuko dugu. Bueno, programan ikusten duzuen bezala, daukagu beti bezala gure unitate didaktikoaren aurkezpena, gure gorputzan hitzetan gu geu, eta gero Mariluz Estebanek ba, itzaldi bat bueno, emango du, ikastea, irakastea prasi korporal gisa, ba, gorputza dela gaia, eta orduan pentsatu dugu bera pertsona egokiena zela hau gaia aurkezteko. Orduan, unitatearekin hasi baino lehen, bueno, ba, unitateko ariketa bat egingo dugu. Han proposatutako hainbat jarduera eta ariketen artean, badago bat, galdera batzuk erantzuteko, ez larritu, lau bakarrik izango dira, eta oso errezak. Orduan, ariketa hauek, ba, lau bost minututan erantzuteko, eta hola, nabote pronto etortzen zaizuena, da hori, anonimoa izatea nahi dugu, bakarri jarri emakume gizona edo bestea, hori ba ikurra edo, gero ba, bueno, apur bat kontraste bat egiteko, eta hau da hori bigarren lehen hezkuntzako hirugarren ziklorako eta DBH-erako eta batxillerrerako proposatu dugun ariketa bat, orduan, bueno, ba, honekin hasiko gara, eta hori, bost minututan, hartuko ditugu eta, bueno, gero gainbegirada bat emango dugu, eta hori egin eta gero Amaia hasiko da unitatea aurkezten. Bale? Bale. Guk ere egin behar dugu. Ez, faltatzen zaigula gainera. Egin, batzuk ez egin, eta anak ez da ere. Ez, hori da. Guk libramos. Como somos plantas. Hemen gelditu eta baina gero gainera suma dela eta izango dugu gero galderak eta hola zigeran zuten. Hasiko gara unitateen aurkezpena. Ikusten duzuen, zein genuen helburu hau gorputzaren azterketa egiterakoan unitate didaktika honekin. Helburu bikoitza, ez? Alde batetik, historian zehar eredu estetikoari buruz hausnarketa bat egitea, eta kanon estetiko horrek ze eragina duela gure eguneroko bizitzan eta gure gorputza bizitzeko modua. Baina baitare, ez dala bakarrik azterketa baizik, eta gure helburua dela lagunga, jarduera hauen bitartez, unitate honen bitartez, ikusteko nola ia garen gai errespetatzeko lehenengo eta maitatzeko lehenengo gure gorputza, eta gero noski nola ez beste nabaita. Ez hori zen lortu nahi genuena. Orduan, beti badakizuela bia puntua dela kartela. Eta kartela ikusten duzuen bezala da gure web orrian, orain Joakarekin komentatzen genuena dagoena, eta ez da azkena. Ikusi, ikusten baduzu, azkena da, hola da eskape. Bueno, orain ikusiko duzu, zeiz berdintasuna daude, ez? Eskaba, taterako naiz, hau da, nola esaten dela pantalla kompleta. Nola egiten du pantalla kompleta. Bai, bora. Ikusten duzu ezberdintasuna? Neska baloia daukala, zer gehiago dago? Ez, baina baina deno duzu, duzu programa deno konparatzeko. A ber, bueno, ikusten baduzun, balkoian, lehena utza zegoen balkoian, bete direla, bineska laguna, bueno, elkarri musuka edo bezarkaka. Eta gero, ez dago hortze, beste neska potolo hori nahi genuen, ezke bekaldean, ez?
Eta gero neska baita ere, ba, honetan ere modu dinamikoan dagoela baita ere pilota batekin eskuan edola jolasten. Bueno, hau dala, zer gertatzen zaigun emakumen idazkaritzako kidei, ba, gure ideak plazaratzerakoan, ba, da prozeso progresiboa. Gu dugun ideia, baina, klaro, diseinatzailearekin adostu behar dugu, ba, zer den. Eta orduan, ja, nahiko genuken gorputzan iztasuna, adieraztea kartel honekin, ba, abia puntu bezala. Nun dauden adin ezberdinetakoak, itxura fiziko ezberdinetakoak, aniztasun funtzionala zutenak, lodiak, ba, azkenean, gorputzak oso ezberdinak, identitate sexualarena, eta zen, bueno, nola islatu dena gorputz batean, eta, bueno, gero, ba, hor Susanak esaten duen bezala, que oso hipia garela, ez, eta esaten duela gorputza da guretzea, eta baita ere islatzea, ba, modu kartel grafiko batean. Eta hori, baten duela la 13 rue del percebe, ez, ba. Eta, dena, bueno, ni ustez, gustoko izan edo ez izan, grafikoa, badakigula batzuk kritikoa direla eredu honekin, baina pensatzen genuen helburua dela gehien bat islatzea nahi genuena. Gorputzak anitza direlak eta anistasun hori egunerokoa dela eta hori dela onartu beharko genukena. Ez? Bueno, bat, geletan. Eta hori da lantzeko, ideia da lantzeko aurreskolatik eta ba, bigarren hezkuntza bitarte, unitate honen bitartez. Oan, begitura ja ohizkoa duz, ohikoa da, ja eredu hori daramagu urte batzutan, nun agertzen dira, ba, lehenengo formalki, abia puntua, gero helburu didaktikoak, edukinak, ebaluazioak, eta gero jarduerak. Oan, jarduera hauetan zentraturik gu planteatu ditugun galdera direla jarduera didaktiko bako zehaz bati batekin loturik. Eta hain zuzen ere ikusten genuen oso zaila egiten jende gauza bat dagoela oso edatua gure jendartean gordofobia. Eta honekin loturik egin dugula jarduera bat. Eta gero esplikatuko dizuegun zertan datza hori. Baina, egin dugun jarduera gehien badara aurretalen hezkuntzan dira gorpu, aurren bereien gorputza eta bestenak onartzeko eta modu ludiko batez. Olerkien bitartez, ipuinak, eta bar ikusteko eta par egiteko, ez daki baditut belarriak handiak edo egiteko norberak bere retratua eta ikusteko ba bueno, ani belarria handia baina sudurra handiagoa edo nolabait joko honetan eta konplizitatea bilatzeko aztertzerako gaian bakoitzak bere gorputza. Eta modu honetan gehien bat jokatu dugula aurre eskolan. Eta badago jarduera batzuk, ero erazkinean ikusiko duzuenak. Ikusten duzuen hor, margolariek egindako retratuak edo baita ere margolarien neskak egindako autorretratuak. Eta honekin baita ere abiatu aztertzeko bakoitza bere gorputzaren ezaugarria. Eta bigarren hezkuntzan, jarduera bat, gero hori ikusiko dugu, hau da erazkinetan gero bariatuko naiz erazkin hauetaz, beste azterketa egiteko, bigarren hezkuntzan jarduera bat da, iaztaki ezagutzen duzuen Miss Sunshine pelikula. Ezaguna eta parregarria eta hola. Pesatzen genuen, da, azken finean, ez da gure kulturan, baina estatu batuetan eta aurrekin eta hola, miz aukeratzeko txiki-txikitatik dauden eredu estetikoak eta bar, eta bueno, ikusi dugula desmistifikatzeko baita ere gure gorputzaren perfektuaren nahi eta hola oso aproposa dela, ez? Eta da jarduera bat. Eta beste jarduera gaudela ikusten duzunez bezala planteatzen duguna hemen erazkinetan hainbat irudiak
batzutan kolpatzen gaituztenak, ez? Egunkarietan eta hola eta eguneroko medioetan agertzen direnak eta batzutan aztertzeko balio izan dutenak eta bildu dituguna, pues igual ez dakit ikusten duzun hor bat anoresiarekin loturik, besteak eta hola voleibolen askotan izan dena bi eredua ereduak erakutsi dutena nolabait kirola baino erakusteko emakumen gorputzak, ba nolabait honekin baita ere azterketa egiteko. Egia da, gai hau ematen duela 40.000 gauzak egiteko aukerak, ez? Baina, bueno, beti historia ez dela agortzea aukerak, baizik eta batzuk aukeratzea modu xume batez eta proposamen hori egiteko. Horregatik, askotan ikusiko duzu gure unitate didaktikak gune batzuen inguruan bueltaka ibiltzen direla beti beste proposamenak edo beste ildoak ere jorratzeko eta ez dailala inoiz ez agortzen gaiak, ez? Naiz eta antzekoak izan aukera ezberdinak ematen digutenak. Eta abertzea asmatzen dudan komo eskape este. Eta, bueno, hain zuzen ere, aztertu nahi genuen hau zuekin adibide bezala. Da, esan dizudan bezala gauza badala, edertasunaren kanonarekin. Bueno, jarduera honetan esaten genuen, ba, mendebaldeko kanon estetikoa badagoela, baina ez dala kanon estetiko kolokanista ere jartzea, baizik eta ze presioa du kanon estetiko hori gure eguneroko bizitzan. Da, ikusi dugun historian zehar, ba, ikusten dugun ba, aurre historiaren Venusak eta hola beste loditasuna zela, fertilitatea, emankortasuna eta beste eredu bat, ez? Baina joaten bagara erdiaroan ikusten dugun guztiz ezberdinetakoa zen eredua, hemen Botticellinen irudia hori erdiarokoa edo bueno, amalau magorren mendekoa bat zen gorpuz liraina, finak, txuri-txuriak, ez? Olako zen, joaten bara, ja, Rubens, oza, ja, abazazpim zortzigarren mendetik ikusten genuen, justu hori, hemen Rubens ereduak loditasuna berriro nagusitzen dela, eta hori dala eredu estetikoa, ez? Pasatzen bara, emeretzigarren mendean, ikusten genuen hori nola eredua zen hori gerri finfinak eta gero berriz aldakak potenteak, ez? Eta horrek zer zekarren, pues estutzea barnekoa modu honetan, ez? Zein zen gorputza hori ikusten duzun irudi honetan, zer suposatzen zuela normalean izatea bidikak edo barnekoa eta nola gelditzen ziren korse hoiekin, ez? Edo, ikusten badugu, gertukoa, ja gertzen diren olako berriro ere olako ereduak, ez? Toruan, arten egiten baduzun olako errekorridoa ikusten duzula nola historian zehar, eta hori bakarrik mendebaldean, zer esanik ez, hurbiltzen bagara beste kulturaren ereduetaz, ez? Ba, jarraituko bagenu, beti eredu estetiko horiek erotuko ginateke, ez? Baina ikusten badugun ere, hogegarren mendean hasten bazarete ereduak ikusten, pasatzen direla batetik bestera, hamarkada bakoitzean badu eredu estetiko ezberdina. Eta lehenago arten islatzen bada, zer esanik ez nola islatzen den hori publizitatearen bitartez, ez? Publizitaten, median eta bar, oan. Ikusi, hau edirela, 70-an, 80-an zegoen eredu estetikoa, ez, Larkin Basinger eta olakoa, eta baina baita ere gero adibidez topatzen ditugun, hau, ez, baita ere
larogeia markadakoak direnak, baina non osasuntxuak, baita ere alde batetik kurbak, baina muskuloak, baina gero pasatzen dira urrengo markadan adibidez izatera olakoak, ez? Orduan, egia dela presioa dagoela izugarria gehien bat emakumengan, eta ez bakarrik hori, baizik eta hori lortzeko horrekin dagoela merkatu bat erabat loturik. Nun saltzen diren kremak, lozioak, dietak edo baita ere kirurgia ere, ba, lortzeko olako gorputz ideala. Eta esaten dugu, bai, kanpotikan ikusten dugune, esaten dugu, bai, ba, nahiko eredu kritikoa, ez? Esaten dugula, eta jo begira, eta batzutan eskandalagarria dela guretzat ere olako presio mediatikoa eta baditugun begia kritikoak egiteko. Baina gero, eta benetan hain kritikoa gara, edo zer agina du guregan olako presioa, no? Eta honekin dagoela pizka bat lotuta hasieran planteatu ditun galderak, ez? Benetan gaudela urruntzen garela eta benetan ez garela erortzen merkatuaren zaretan, nola, oza, hori da gauza galdera bat, baina beste galderak baitare izan daitezke benetan gu geuk baitare maitatzen dugun gure gorputza, benetan onartzen dugun, orduan, a ber, Ana, ze ateratzen duzu honekin? Bueno, ba, nahi, gehienak gustora sentitzen dira gorputzarekin, baina gehienak ere dieta egin dute. Orduan, ez dakit, oso, eta gehienak ez du jartzen osasuna gatik, bat da bai arruinaldia izan zen, baina orokorrean bere kabuz, guda garaian, orduan oso gustore guaren gara sentitzen azken bakara. Ez dakit, Gero, nindi, bueno, ba, zure ustez pertsona guztiei eragiten aldi erdin itxura fizikoa, ba, gehienak izan dute zertz, ez da? Eta bestea bestertuta sentitu alzara zeure itxura fizikoaren ondorioz? Pues gehienak ez. Hau bueno, nik uste hori adina ere hau ikasi dugu, porque hau... bai, egia da, gazte, seguru beste erantzunak ematen dituztela. Hala ere, osea, gehienak, bueno, ba, gorputxarekin gustora, bueno, nahiko desente, baina, bakarrik, ama bos ez dira gustora sentitzen, edo ez gara gustora sentitzen. Baina asko dietaren egin dugu, egiten ari gara, edo egiteko asmoa. Udara behin dira. Bakarrik, bat, iru, lau, ez dute dieta, bueno, esaten dute, porque guk ez dugu erantzun, ez dugulako paperik izan, Bai, eta, baina... bueno, Anak esaten duela hiperkalorikoa egin duela. Inoiz ez, baina. Baina gehienak bai, Bueno, baina nik uste hori, heldutasuna dela eta, ba, gauza garaia era erretzionalago batean ikusten, onartzen dugu gure gorputza, gorputz guztiak ezin dira horrelakoak izan, baina hori gaztaroan eta pubertaroan nahiko erantzun, bueno, eta oso gaztetik hasten dira dietakin eta eta bueno, azken gaia tratatu nahi, oza, pizka, gainetikan aztertzen ari gara zein zen gure helburua unitate honekin, ez? Ale batet izen gorputza bera, baina bestea baita ere lotuta dagoela janzkerarekin, ez? Eta esan beharko dugu nola gainera esaten dugunean ia gorputzarekin ondo edo txarto sentitzen zaren gehienak hori lotzen dugu loditasunarekin edo argaltasunarekin, hori, ez beste gauzak. Oza, lodifobiaren inguruan... Horregatik, esan dugu, lodifobiaren kontesto inguru honetan, eta gainera, esan dugu, sozialki ez dela onartzen, lodia izatea, eta askotan gainera norberari ematen diola ardura, azken finean dela gorputza tratatzea, gaizki tratatzea bezala ulertzen dela, ez? Lodia izatea. Eta, esan dugu, honekin batera,
Ja, eta gorputza baizik eta da janskera, baina ikusten dugun baita ere jasteko hainbat moduak edola ere zer ikusi duten nola tratatzen duzun gorputzak. Eta ikusi bauzun sarreran eta baita ere bihurtu dugun artikulu eta luzatu dugu pizka eta argitaratu zuten egun hauetan baita ere medioetan argitaratu den artikula, balotzen genuen baita ere egun hauetan edo bueno, atera dela medioetan, baina oso gai arrunta dena, nola emakumei behartzen gaituztela modu jakin bat jasteko, ez? Lanean batzutan eskote dela, takoia dela, bestea dela, eta ez dela hori modu lanerako nola baiteko, eta emakumeen objetualizazioaren irudi edo ikuspuntu horretatik. Baina hor dago eta usten dut maitare igual eztabaidatzeko beste ikuspuntu bada. Askotan emakume asko esan dutela, eta ni oroitzen ari nintzen atzo, egin genuen beste unitate didaktikoak edertasuna txikitzen gaituela, ez? Nahiko polemikoa izan zen sindikatuan bertan eta oso eztabaida sutsua sortu zen ia ez genuen eskubideak emakumeak ongi sentitzeko eta askatasun oso egoteko nahi genuen moduan jantzi eta nolabait ginela inposatzen genuen edertasunaren aurkako eredua. Eta ni bakarrik galdera, atzoan eta bio komentatzen genuen galdera uzten dugula hemen mai gainean. Benetan askatasuna dugu nahi dugun moduan jasteko edo benetan bere ganatzen dugun merkatuan dagoen edo jendartean dagoen presioan eta bakarrik pentsatzen dugun aske garela. Ni horrela uzten dute, Eta bueno, orain zuen txanda. Galdera baldin baduzue, zerbait komentatu. Jo, txapa, epos gehiago zugu gotako, Bueno, pues ezer komentatu ez baduzue, pasatuko gara, Bari luzera horretarako gehien bat etorri gara. Egunon, bai, entzuten da, ez da? Egunon guztioi, gaur gure artean daukagu Mariluz Esteban irakaslea, medikuntzan lizentziatua Euskal Herriko Unibertsitatean, eta gizarte antropologian doktorea Bartzelonako Unibertsitatean. Gizarte antropologian irakaslea eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikasketa feministak eta generokoak masterreko batzorde akademikoaren partaidea eta irakaslea. Antropologia feminista eta medikuntzaren antropologian aditua da, ekimen eta elkarte feminista ezberdinetan parte hartu du, mugimendu feministako zenbait elkarte eta plataformako partaidea izan da, edo bada, besteak beste Bizkaiko emakumen asanbladan, zaintza sistema publiko baten aldeko plataforman, Basauriko emakumeen taldean, eta Marianea Basauriko emakumeen etxeko partaidea ere. Jorratu dituen gaiak oso garrantzitsua dira, bai sindikato honetako, bai gizartean, feminismoa, identitateak, gorputz, etnografia, maitasuna, osasuna, tabar. Argitalpen mordoa ditu artikulu asko eta emankorra da oso bere lana. Beraz, erreferente teoriko dugu aurrean, aktivista garrantzitsua, bai unibertsitatean, bai gizarte elkarten artean.
Bueno, argitalpenei dagokienez, esan dugun bezala asko idatzi du, somankorra izan da bere lana, baina liburu batzuk azpimarratuko genituzke. Reproducción del cuerpo femenino, discursos y prácticas acerca de la salud, hau dira liburuak, badinot artikulo asko idatzi dituela, ez da. Antropología del cuerpo, género, itinerarios corporales, identidad y cambio, crítica del pensamiento amoroso, poema liburu bat bebai du, amaren eriotzak libreago egin ninduen, liburu honek oihartzun handia izan zuen, izan du, edo badu, jente gazteen artean gainera, eta bueno, benetan merezidu irakurtzea, dago, niri asko gustatu zait, oso ona da, oso poetiko, poema liburu bat da. Zango, bai. Hori ez neukan idatzita, baina, bueno. Orain dela gutxi, orain dela bi aste edo argitaratu berri du beste liburu bat, feminismoa eta politikoaren eraldaketak, hor sare sozialetan oso nabarmena izan da, eta gainera eskuragarri dugula, ze irakurri daiteke edo, erosi, bari, bueno, libre da. Bai, libre, esaten da hori, ze libre itza, zaila da, ez da, esatea, baina bai, denon eskuragarri daukagu, ez da, interneten. Beraz, sorte handia daukagu, gaur gure artean egoteagaitik Mariluz Esteban, eta eskertzen dugu asko bere presentzia, ze badakigu oso pertsona okupatua dela, eta, bai, eta gaur, aurten gure unitate didaktikoa nola den, gorputzaren inguruan, ba, lehenengo izena, zen Mariluz Esteban zena, baina pentsatu gona, zai esango dugu gure artean izatea, baina lortu dugu, bai. Orduan bere itzaldiaren izen burua onako hau da, bueno, ikastea prasi korporal gisa, irakastea prasi korporal gisa, hor jolatza egon badagoela, bera poeta, idazlea, ikerlaria, denetari daukagu aurrean. Eskerrik asko beraz, Mariluz Esteban gure artean egoteagaitik, eta besterik gabe itza emango diogu, bai. Bale, egunon. Duela gutxi esan zidaten hori, oso okupatuta egon gozara eta ez dakize, eta esan nuen, nik uste dut bi edo hiru seme alaba dituen eta eroskiko kutxan lan egiten duen emakume bat, egon gora ni baino asko okupatua goaz, enila semea nagusi daukat, eta oseak esan nahi dut, zai gustatzen. Ze hori erabiltzen dugu lanbide batzuekin, eta ez dakitza bat. Egia da. Berdin da. Egia da. Eskertzen dizut. Baina, apuntatuko dugu. Bale. Bueno, nik gaur prestatu dudana da pizka bat hezkuntza eta gorputzaren, bueno, hezkuntza generoa eta gorputzaren arteko harremanez zertxobait pentsatzeko, zertzela da batzuk besterik ez da izango. Beraz, interesatuta bazaudete, ni oso interesatuta nago gai honetaz, ba bueno, egin daiteke lanketa bat edo pentsatu pizka bat astiroago edo sakonago proposatuko ditudan gaien inguruan, ezta? Claro, nire lana helduekin eta gazteekin da, eta orduan ez dakit nik gero esango dudana proposa den gero adibidez eskolan, baina iruditzen zait baietz, eh? Ze pentsatu dut nik edo nondik abiatzen naiz ni? Bueno, esan duen ez gorputzaren teoria edo gorputzaren antropologia gaur egun deitzen dena hortik ikerketak egiten ditut eta nire inguruan dauden batzuk ere ari dira alako ikerketak egiten. Bestela, duela bi urte feministaldian gonbidatu ninduten pedagogia eta pedagogia queer, eta nik itzein nuen pedagogia feministari buruz pizka bat ja hortik, gaur aipatuko ditudan hainbat gai erean aipatu dinituen. Eta gero nik ematen dut, gizarte antropologian nago irakasle moduan, eta ematen dut hautazko badeitzen dena gorputza osasuna eta gaixotasuna, medikuntzaren antropologia eta gorputzaren antropologiaren pizka bat aurkezpen bat edo, eta aspaldi ematen ari naiz ikasgai hori, eta ja duela bi urte edo pentsatu nuen ezin zela bakarrik onelako ikasgai bat eman beti eserita, ez da? Eta hartu apunteak, eta ikasi gauzak, eta irakurri. Eta arduan, bueno, banago bizka bat ari naiz esperimentatzen oso modu xumean, ez da ezer esportagarria, baina nago pizka bat bebai, bueno, sartzen zerbait dinamika fizikoak, eta hori aurten adibidez antropologia, bueno, orokorrean, baina antropologia oso importantea da entzuten ikastea, eta isiltasuna eta hitza pizka bat nola kudeatu, eta bueno, ariketa batzu sartu ditut, batzuen laguntzarekin, eta bueno, hor nago, ezta? Pizka bat kezkatuta beti bakarrik hitz egitea eta bakarrik irakurtza ez dela nahikoa, ezta? Orduan, inguru horretan pentsatu dudana edo pentsatu dudan zerbait komentatuko dizuet.
galdera batzuekin hasiko naiz, eta bigarren partean gehiago izenburuarekin, jarriko naiz. Lehenengo partea izango zen gehiago, zergatik gauden gorputza hitz egiten momentu honetan, 2017an gaude honetaz, duela 30 urte bestera batera hitz egiten genuen gorputzaz. Gorputzez ari garenean zein gorputzez ari gara, zer da gorputza, eta nola ulertu gorputza, eta nola lotu generoarekin, eta gero ja bigarren partean, ba bueno, izenburuak esaten zuena, ez da pizka bat ikastea irakastea, gorputz jarduera gisa hartzen badugu, hor ze gehiago egin daiteke, edo egiten ari garena, segurazko egiten ari gara batzutan kontzienteak izan gabe, ba nola emon horri pizka bat teoria pizka bat, hori izango zen, zen ikustu eta askotan gorputza erabiltzen dugula, irakasten edo ikasten. Zegatik gaude gorputzaz hitz egiten, kokatzeko pizka bat, unitate didaktikoaren aurkezpenean kokatu da, ezta? Baina bueno, hortik harago, ezta? Dago soziologo bat niri gustatzen zaidan, Brian Turner, eta honek esaten du, gure gizartean, gure gizarte mendebaldarretan esaten duguna, ezta? Gizarte hauetan, esan daiteke gorputzaren sorrera edo gorputzaren emergentzia bat ematen dela 20. Mendearen amaieran. Eta zergatik, berak lotzen ditu, bueno, lotzen du bi hiru gauzakin. Bata da, zientzia eta medikuntzaren bilakaerarekin, teknologia medikoaren aurrerapen horrekin, gero eta gorputzaren interbentzio handiagoa da. Bestetik, kontsumo gizartearen, dakiguna ez da, kontsumo gizartearen garapenarekin, eta pentsatu behar dugu, kontsumo gizartean edo gizarte barruan bultzatzen gaituztena egitera, dana edo iedana gorputzarekin egiten dugula, ariketa fisikoa, estetika, elikadura, seksualitatea, zer ikusi zuzena dauka gorputzarekin. Baina esaten du bebai Turnerrek, baduela zer ikusia gizarte mugimenduekin, bereziki feminismoarekin, baina orokorrean, ze oso argi eduki dugu gizarte mugimenduetan, gorputza izan dela kontrol mekanismo bat, arautzeko mekanismo bat, ezta? Baina aldi berean aldarrikatzeko leku bat, ezta? Orduan kombinazio hori interesgarria da, ezta? Eta horretaz gero hitz egingo dut gaiago. Kontestu horretan, adibidez, teoria mailan zuei igual gutxego interesatzen zaizue, baina ikerketa eta teoria mailan ere batzuk esaten dutena da, pasatu garela pizka bat gorputza erdigunean edo jartzera, ez geundelako oso gustora egiten ari ziren ikerketekin. Ikerketa asko egin ditugu, orokorrean ari naiz, asko estatistikoak, eta oso importantea dira, ikuspegi kuantitatibo hori, adibidez, pobrezia hitz egiteko behar beharrezkoa da, edo, adibidez, antropologian asko erabili dugu bai, alderdi simbolikoa, ritualak eta lako gauzak, ezta? Baina nolabait, ikerketak irakurtzen dituzu, eta batzutan ez dakizu zer den bizitzea jendearen txat. Adibide bat jarriko dizu, eta adibidez antropologian dago bibliografia luzea eriotzaren inguruan. Ordan eriotzaren inguruan ritualak nor arduratzen da, kultura artean desberdintasunak, baina batzutan ez dakizu benetan norbait hiltzen zaizunean ze sentitzen duzun. Hori ez da inbeste ikertu, ez da? Orduan, gorputza eta honen inguruko ikerketak nahi dute pizka bat jaso bizitzaren zentzua, ez da? Bizitzaren materialidade hori edo bizitzearen materialidade hori. Claro, ze gorputzez ari gara, honekin beti hasten naiz bebai, ze gorputzez esaten dugunean, eta feminismoarekin lotua, normalean oso erreza da joatea gai batzutara, osasuna, seksualidadea, ugalketara, eta hori datorkigu gogora, ez da, abortatzeko eskubidea, alako gauzak. Gehiago lotuta identidadearekin, Nancy Fraserren zailkapen hori erabiltzen badugu, Fraserrek esaten duen, ez da, genero politika edo politika orokorrean, batzuk dira aitortza identidadearen politikak, eta beste batzuk dira gehiago birbanaketa edo gizarte ezberdintasunekin zer ikusia duten politikak, gorputza daukagu joera lotzeko gehiago identidadearekin. Bueno, nire proposamenean zailkapen horretatik harago joan beharko genuke, hori da nire proposamena, eta pentsatu gorputza balio duela edo zein gauzatarako, edo zein gai, edo zein eskuartze, edo zein gauza, hortik. Orduan, pizka bat azteko ja zueko katzen, nik proposatuko dut eskuntza dela azken batetan gorputzetik eta gorputzarekin egiten dan zerbait. Gorputzetik eta gorputzarekin egiten da. Ez da bakarrik oso unitate honak ditugula, hori oso importantea da, ez da bakarrik oso prestatuta egotea klasea, ez da bakarrik, baizik eta gorputza zer egiten da ikasgela barruan adibidez, ez da? Eta nik uste horretaz orokorrean, behintzat gutxago pentsatu dugula. Baina gau, gorputza hitz egiten dugunean bebai, pentsatu behar dela, gaur egun hori esatea ez dela asko, zeia dimentsio asko daude gorputzaz pentsatzeko, dimentsio bada biologikoa. Nola definitzen da, gure gizartean, edo beste gizarte batzuetan,
biologia, organoak, zer dan gorputza hori dana, diferente izan daiteke kultura, kulturen arabera, eta hori da dimentsio bat, gaur tratatuko ez duguna. Beste dimentsio bada, gehiago tratatu duguna, soziala eta kulturala, kanon estetikoa eta hori dana, ez da? Kultura batean nola antolatzen da eta zergatik. Beste maila izan daiteke, eta nik horretaz ere zerbait egin dut, teorikoa edo epistemologikoa, adibidez, feminista desberdinek nola eraiki duten gorputzaren inguruan ezagutza bat. Eta honetan adibidez oso desberdina da, berdintasunaren feminista batek egin dezakeen lana, non, nik adibidez horretan hasi nintzen feminismoan, ez da, berdintasunaren feminismoan gehiago dala, ba, egoera legalak eta aldatu, pixka bate berdintasun aukera hori, ba, batzutan gorputza izan da problema bat, aparte utzi dan gauza bat, ez da? Bueno, hori da planteamendu bat, oso ohikoa feminismoan, beste planteamendu adibidez oso desberdina izan da, desberdintasunaren edo diferentziaren feministek erabili dutena, hoe jarri dute gorputza erdigunean. Edo gaur egun adibidez, planteamendu postestrukturaletan, Haraway, eta bueno, igual ezaguna egingo zaizuen, non ja gorputza da, zibor bat, beste zerbait, esan nahi, ez nahi sartuko hor, baina bakarrik nahi duduna esan da, begiratzea, feminismo barruan ere, gorputza nola izan dan teorizatua, oso anizkoitza da, eta orduan ez daukagu planteamendu bakarra gorputzarekiko, gorputza esaten dudanean adibidez adimena eta gorputza, gorputz femeninoa eta maskulinoa, alako gozak nola planteatu diren oso modu desberdinetara. Edo beste dimentsio bat izan daiteke politika, nik ere horreta zerbait egin dut, gorputz politikoen inguruan. Azken batetan, gizarte mugimendu batean aldarrikapenak egiten ditugunean, egiten duguna, oro har da gorputz politikoak eraiki. Eta orduan, abortatzeko eskubidea aldarrikatu nahi badugu, ba, bilusten gara eta erakusten dugu tripan ba, erabaki nahi dut, edo egiten ditugu performantzeak, hori dana da, gorputze ariketa bat, ezta? Horri deitzen diot gorputz politika. Orduan, dimentsio desberdinak egon daitezke. Eta ondo legoke jakitea ze dimentsiorekin ari zara lanean. Danak dira onargarriak, orduan pizka bat horretaz pentsatzea. Nik zeri eman nahi diot garrantzia gaur, bi dimentsiori. Materialidadeari eta agentzialtasunari. Ze esan nahi dut. Materialidadeari da, pentsatzea, gu geu gizarte batean heziak garela, eta gure gorputzak esaten du nongoa garen, nongo seme alaba garen. Horregatik ikusten dugunean beste kultura bateko pertsona, segidan konturatzen gara, gorputz hori bestera batera moldatua izan dalako. Eta ez dut esaten bakarrik estetikan, hitz egiteko moduan, mugitzeko moduan, distantzia gorputzen artean, hori dana moldatzen da kultura artean, ez da? Materialidade hori asko interesatzen zait, zentzu desberdinetan, baina bebai diskriminazioa edo desberdintasuna horrela eratzen dalako, gero hitz egingo dut honetaz, ez da? Zure gorputzakia nolabait egiten duena da erreproduzitu desberdintasun hori. Desberdintasuna ez da bakarrik sinistu dodala ideia batzuk txarrakonak, ez da bebai zure sentitzeko modua, zuri bizitzeko modua ja eramaten zaituela horretara. Adibide bat emango dizuet ez galtzeko edo pizka bat abstraktua da igual esaten ari naizena, nik beti aipatzen dut amatasunaren adibidea, ez da? Nola inposatzen zaigu emakumeoi, gero da lortu ala ez, baina nola inposatzen zaigu amatasunaren ideia bat, da? Nik gero deituko dana, gorputz lan bat, sentitzeko modu bat, pizkanaka bagoaz, bagoaz aragi egiten, bagoaz barneratzen, modu bat sentitzeko adibidez harremana umeekin. Eta horrek zer egiten du? Ba, momentu batean ja, ez badoz hori egiten adibidez, errua sentituko duzula. Ez da ideien multzo bat, badabe bai ideien multzo bat, baina dabe bai nola bait zure gorputza moldatuta egonda, gero ja zure ama basara, pasara, berdin dit, umeekiko harremana modu batez begiratzeko. Ulertzen duzuen, ordan, gehiago feminismoan, edo orokorrean gizarte mugimenduetan, gehiago begiratzen diegu ideiei. Oroar, Eta esain beste moldaketa horri. Beste adibide bat emango dizuet gero ulertzeko bai nondik noan, autodefentsa izan daiteke kontrako adibide ona horretarako. Zer egiten dugu autodefentsa tailer batean? Egiten duguna da batetik kontzientziazioa, ezta? Irakatsi jendeari zergatik dauden gauzak dauden bezala, zergatik erasoak eta hori dana, baina aldi berean teknikak ikasten dira. Eta oso luzea bada autodefentsa tailerrak, teknika asko ikasten dituzu, ba, jakiteko nola egin aurre erasotzaile bati, zer egin, korrika egin, ez egin, ikasteko jotzen, ze batzutan gertatzen dena da emakumei ez digula irakasten jotzen, onala, hori da teknika, gorputz teknika bada. Nolabait planteatzen ari naizena da hezkuntza orokorrean izan zitekeela autodefentsa tailer bezala.
kenduta gaia, ez nago gai horretaz bakarrik, baina hori da azken batetan. Ideiak eta gorputz teknikak aldi berean joango lirateke. Jarraituko dute honekin, eh? Bueno, orduan, gorputzaren materialitatea oso importantea da, baina gorputzaren agentzia ere, gaur egun asko erabiltzen dugu agentzia kontzeptu hori, eta gehiegi batzutan igual erabiltzen dugu, baina agentzia horrek ze esan nahi du, gorputzak berak erreakzionatzeko aukera daukala. Zu kontzientia izan gabe, batzutan ja erreakzionatzen duzu, eraso baten aurrean, edo egoera eskor baten aurrean. Orduan, ez da, gure ikuspegia, edo gaur defenditzen ari naizen ikuspegia, gorputza ez da bakari biktima bat. Dabe bai, dauka ekiteko ahalmena. Bai, bueno, generoarekin lotua, eta ja bizka bat sartzen naiz. Claro, orduan nola ulertu dezakegu adibidez zer dan gizaki bat? Bueno, ba, eske gizaki bat da kombinazio bat. Itxura, estetika, keinukera, mugimendua, sensorialitatea, emozioa, pertsepzioa, intuizioa, kognizioa. Baina kognizioa, edo arrazionalitatea, da horren barruan dimentsio bat. Baina gorputz oso bat da. Edo horrela begiratu dezakegu da, proposamen bat, horrela begiratzeko. Vale. Zer da emakume edo gizon izatea? Joera moduan, ni zaizkit gustatzen asko oso jarrera dikotomikoak, baina bueno, joera moduan ze da. Bueno, pues emakumea bazara edo emakume moduan ezitzen bazaituzte, normalean hor gorputz lan bat egongo da. Irakatziko dizute nola jesarri, nola itzegin, nola señorita izaten edo. Ulertzen duzue, baina hori da gorputza moldatzea, eta hor oso adibide politak egoten dira, eta nik adibidez klasean erabiltzen ditut. Pizka jendea pentsatzeko nola izan da hori, eta beti gogoratzen naiz neska batek, bueno, emakume batek, kontatzen zidala, bera bizizala Ondarroa nola superlibre, jolasten, eta lako batean monja ikastetxe batera eraman zuten, eta nola saiatzen ziren monjak señorita bihurtzen. Gorputzaren moldaketa bat, ez horrela ezin zarete jesarri edo, horri deitzen diot gorputz lana, eh? Vale? Orduan, segun emakume dugu izan zaren, ba, hor moldaketa bat egongo da, eh? Bizitza osoan irauten duena, baina egia da momentu batzutan, dibidez umearoan eta gaztaroan, intentsoagoa izaten da hori, gorputz lan hori. Bueno, era berean ikus dezakegu zer dan feminista izatea. Gu pentsatzen badugu, hemen feminista bagara da, nak ematen dut, por supuesto. Feminista bagara da, nola bihurtu naiz ni feminista? Bueno, ba, nire gorputza moldatu dut. Nola, adibide batzuk emango ditut. Ba, ikasi dut adibidez, jendaurrean hitz egiten. Baina hori da, trebatu behar zara horretarako, ez da, pentsatuta egin. Ikasi dut bebai, plazera arriskoaren aurrean joan behar dela. Edo, behintzat hor gaude, ez da, tentsio horretan gaude. Ikasi dut askatasuna dela importantea emakumentzat. Presentzia publikoa, hori da azken batetan gorputza moldatzea. Besteekin batera, ez da inoiz ariketa individuala, besteekin batera egiten duguna, beste emakume edo beste gizonekin egiten duguna, kontestu diferentetan. Baina nola edo ala, gure gorpustasuna moldatu da eta azkenean feminista gara. Gure kontra esan guztiekin enago esaten, hori enago arrakasta porrote ardatz batean, baina nola bait hori egiten ari gara. Eta gure ikaslekin hori saiatzen gara egiten, iruditzen zainiki, igual batzutan kontzienteak izan gara. Esta? Bale. Guazen orduan, ja, pizka bat bigarren partera, irakaste edo ikastea gorputz jardun gisa. Bueno, ideia batzu. Claro, bueno, badakit eskidetza kontzeptua erabili dugula batez ere, eta horretan jarraitzen dugula, eta, bueno, nien naiz bateria ditua honetan, oseak. Baina niri gehiago gustatzen zait azkenengo denboran hitz egitea pedagogia feministaz. Ez dakit eskidetza, bueno, ondo dago, ez dut esaten erabili daiteke, baina esan nahi dut iruditzen zait gaur egun asko idazten ari da pedagogiaz, pedagogia queer inguruan adibidez oso gauza interesgarria daude gorputzarekin lotuak, eta iruditzen zait, bueno, behintzat pizka bat adi egon behar garela, ez da? Bueno, orduan, pedagogia feministaz pentsatzen badugu azken batetan hiru lau gauza emateko zer da pedagogia feminista edo zer lortu nahi dugun, nik uste dut, lortu nahi dugun gauza bada, jendea, eta gu gehu, kokatzea testu inguru batean, kokatzea da ardaz bat, kokatzea esan nahi dut lotuta kontzientziaziorekin, esan nahi dut jakitea gure testu inguruan generoa, klase, etnia, dina, seksualitatea, hori dana oso importantea da, eta nola bai, depende ze maiatan, baina horretaz kontzientea egin nahi dugun jendea, kokatzea hori oso importantea da, oso importantea da bebai nire ustez, identidadea auzitan jartzea, norberaren identidadea auzitan jartzea,
bai aldarrikatzeko, desberdina bada zure identitatea, baina hala ere, pizka bat revisatzeko, zer dan emakume izatea, zer dan gizon izatea, zer dan euskaldun izatea, zer dan lesbiana, zer dan heterosexuala, hori dana nola bai pizka bat berrikusi, nahi dugu, eta berrikusi eta sakondu, eta bebai, irakasten duguna da, transgreditzen. Ez da posible, hemen berdintasun politika bat egitea transgreditu gabe, orduan egiten duguna da, maila diferentetan transgreditzen irakasten diegu edo ikasten dugu dana, ezta? Nik uste dut hiru lerro horiek oso importanteak direla. Baina gero, hiru lerro horietan pentsatzen badugu gorputza jarri daiteke erdigunean. Ze azken batetan lehen esan doana, kokatzen bagara, ba nik kokatu behar naiz, ba dieta egiten dudala ala ez, ba kultura bateko alaba naizelako, ezta? Orduan horri deitzen diot kokatzea. Transgreditzen, ba, bueno, ba, ikasi beharko dut, bestitxura batez jantzi, edo nahi dana, transgredituko dut, bestela ez da posible. Eta nire identidadea, eta horretan gainera autokritika, esan nahi dut feminismotik ere bai, ez bakarrik, ez, bizka bat, zer da emakume izatea, zenolako emakumeak, edo gizonak, edo nahi dana, berdin dit, garena, zenolako egizan behar gara, gaukera gehiago daude, eta nik uste dut horretarako ikasgela, bueno, nik uste dut hori zuek daukazue segurasko nik baino esperientzia gehiago. Baina, beste gai bat sartuko dut orain, hori dana batzutan gorputzaz pentsatzen dugunean, pentsatzen dugu gehiago gorputz individualetan. Esan nahi dut, nolabait, fijatzen gara gorputz individualetan. Klaro, hori ez da kasualidadea, hori ere lotuta dago gure gizartearekin, non gehiago individualizatu dugu pertsona, ez da? Eta arduan oso aparte. Bueno, ba, nik hemen esan nahi dudana da, ez, pentsatu behar dugula orduan, gorputz arteko tasuna. Esan nahi dut. Gorputz arteko tasuna da interesatzen zaigun adibidez pentsatzerakoan esku hartze batean edo eskuntza batean, ezta? Ni beti jartzen dut adibidea, niri iruditzen zait unibertsitatean adibidez, ikasgai baten arrakasta, maila handi batean, ez da, zu nolakoa zaren, ona edo txarra, zure edukiak onak edo txarra diren, baizik eta talde horrek funtzionatzen duen, talde moduan ala ez. Eta talde hori, ez duan ean ondo, berdin da zu nor zaren. Atzo bertan, nengoen hitz egiten lankide batekin, daukala susperintza txarra urten taldearekin, eta esaten, bueno, pues ez dakiz elortuko duzun, baina ezke hor akabo. Gure esperientzian akabo. Eta batzutan horri ez diogu garrantzia handi emoten, eta arduan, ebaluatzen digutenean lana hemen onartu mesedez hori, ez da, parentesi bat, honetaz, ebaluaketak, eta ez dakiz zer, programak, sentitzen dut, baina oso gutxi ikasten dugu irakasleok zer egin behar da nalako talde batekin. Eta nire ustez, arrakastaren parte, zer dago hor talde horietan, dinot, ondo funtzionatzen dutenak edo ez, gorputzarteko tasuna, energia bat, dagoena ala ez, nire ustez. Nik kapaz naiz identifikatzeko, gero egiteko ez, baina dinot, kapaz naiz identifikatzeko, eta batzutan, talde batekin zaude, unibertsitatean eta bigarren astean badakizu ondo doan gauza ala ez. Ez da ezer esan, baina badakizu energia bada. Horretaz ari naiz orain, gorputz eskuntzaz ari naiz zenean. Horrekin zer egin, enola landu hori. Bale, orduan, teknika eta gogoratu, teknika eta kontzientziazioa batera. Bale, orduan, laburtu dezagun apur bat orain arte esan dodana jarraitzeko. Gorputza testuinguru edo gorputzak testuinguru batekoak dira, testuinguru batean non ez dakit argi gelditu den, baina azpimarratu nahi dit, nia eta gorputza batera doan, horrela begiratu nahi dugu, osea ez da pertsona bat nia, ni naiz eta nire gorputza, bikoizketa hori egiten duguna da oso gure gizartekoa, eta jendeak esaten du, ezen modu gustora zaude, eta jendeak esaten du, nire gorputza beste gauza bat izango balitzu esala, ez da? Orduan ikasi behar dugu nolabait nia eta gorputza bateratzen, arrazoi eta emozioak bateratzen, subjetibotasuna eta objetibotasuna bateratzen, horretaz asko idazten da, baina gero zuzaila da nik usteot hori egitea, eta gero hitz magiko batekarriko dudana asko erabiltzen duguna performatibitatea, ezta? Lehen esan dut performantzeak feministak, karo, gorputzarekin performatibizatzen dugu, ze esan nahi dut, ni naizena egiten dola ekinez egiten dut. Praktikekin, ba naiz. Eta praktika horiek aldatuz doazen neurrian izango naiz beste bat. Orduan, eskolan ere, bueno, eskolan edo unibertsitatean berdin dit, horrela, ez da? Baina beti pentsatuz nire gorputza dagoela besteekin elkarremanean. Nien naizela ezer aparte. Ni beti nagoela, eta orduan, izan daiteke diferente irakasle moduan edo nire txean nagoenean. Ez gara berdinak inoiz. Gela batean desberdina izan daiteke.
dituena. Abstraktu egia ere ez izateko, ekarriko dut adibidez bereizketa bat Eve Sedgwick, queer teoriaren oso tipa ja, hilda dago, baina oso tipa ezaguna da, eta honek proposatzen du bereizketa bat nire gustatzen zaidan ikasteko zer dan ikastea. Eta berak esaten du, gauza bat da jakin ezagutu, eta beste gauza bat da jabetu gauza batez. Ingelesez erabiltzen du to know and to realize, no? Orduan esaten du, normalean pedagogian gelditzen gara ezagutu eta jakin horrekin. Zenbak eta gehiago jakin ondo, hobeto. Baina bera esaten du, ez, baina bestea da to realize, darse cuenta en castellano. Jabetu euskeraz, nik uste dut, jakin eta jabetu euskeraz oso, oso egokia da horretarako ulertzeko. Claro, zer da jabetzea gauza batez? Nire ustez, gorputzaz jabetzen gara, bestelaz gara jabetzen. Aragi egiten dugunean, barneratzen dugunean, jabetzen gara gauza batez. Naiz eta ideia horiek aspalditik euki. Adibide bat emango dizuet ere bai. Nire lagun batek kontatzen zidan, banandu zela. Banandu nahi zuela, ikusten zuela bere bikoteak zuela funtzionatzen eta banandu. Eta aspaldi zegoela bueltak ematen nola egin, bai, ez, ta, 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 ta. Eta kontatzen zidan, egun batean nengoen baineran, eta konturatu nintzen erabakia hartuta neukala. Ez dakizen bat urte eta gero erabakia hartuta neukala. Eta esan zidan, konturatu nintzen gorputzez erabaki nuela. Hau kontatzen dut eta ziur asko zuek ere antzerako esperientziak eduki dituzue. Bueno, orduan horretaz ari naiz ni gorputz hezkuntzaz edo gorputz jardunaz. Konturatzen zarete, claro, energia gehiago jartzen diogu to know, jakin, ezagutu. Bai, baina jabetu orduan ze da. Esaten dugunean gorputzaz jabetzea zer dan. Lehen esan dut eta errepikatzen dut. Ziur asko, utariko asko erabiltzen ditugunelako gauzak, baina intuizioz. Bakarrik esaten dagoena da, intuizioz egiten duguna, egin dezagon pizka bat ja, bebai unitate didaktikoak honetaz. Ez da, zelan egin orduan hori, zelan emon teoria edo beste maiatxo bat, ez da? Horretaz ari naiz. Orduan, nola bait, hemen pizkat abstraktore jarriko naiz, baina nola bait, esaten duguna da, irakastea da talde batean, bestera batera, arnazten irakastea. Nen esaten duguna, energia hori. Hori lortzen badozu, jazta. Esan nahi du, talde hori, arnazketa zentzu zabalean, ezta? Energia, jariotasun hori, bestera batera, eramaten bada, hori izango zen nolabait irakastea edo ikastea gorputz jardun gisa, ezta? Nik uste dut, horiek berreskuratu behar ditugula. Horretarako ekarri dut, amaitzeko, baina pizka bat egongo naiz gai batean, lotxaren adibidea ekarri nahi dut, ezta? Nola erabili lotxa hezkuntzan, politikan orokorrean, hezkuntzan, baina politikan orokorrean, lotxarena asko interesatzen zaidan gaia da, eta gainera lotxa, psikoanalistek eta gaur egun esaten dute, lotxa dela emoziorik importanteena norbera norbait izateko. Norberaren niaren eraikitzean lotxa dela oso importantea. Lotxa zer izango zen, gero joango naiz generora, lotxa izango zen momentu bat non zurenia oso gutxitua sentitzen duzun, desegoki moduan sentitzen duzu. Batzutan instante batzu dira, segundu batzu dira, eta da esperientzia hori guztiok duki duguna. Gehiago edo gutxago, nahiko pertsona lotxagarria naiz, izan naiz gehiago eta ba naiz, eta badaude pertsona lotxagarriagoak direna, lotxatiagoak direna, parkatu, baina nik uste orokorrean lotxa zer den badakigu. Bueno, lotxari garrantzia handia eman nahi diot. Eman nahi diot garrantzia, ez esateko esperientzia baikorra izan behar dela, baina ez pentsatzeko bakarrik negatiboa dela. Nik uste dut ematen digulako aukera asko egiteko. Bueno, lotxa eta generoarekin lotua ere gauza asko idazten ari dira azkenengo denboran, bai literaturan, politikan, leku diferentetan, eta gauza interesgarriak, eta adibidez, gure masterrean, ikasketa feministak eta generokoak masterrean, Josune Irigoien Nafarroako berdintasun teknikari batek egin zuen lan bat oso polita, jenda horrean hitz egiteko lotxa sentitu duten emakumeen esperientzia jaso eta aztertu pizka bat. Ezta, ziren emakumeak esperientzia hori ekita, baina nolabait gaindituta zeukatenak, nolabait, ezta, pizka bat aztertzeko zer egiten zuten. Bueno, berak esaten zuen, Irigoienen ekasetan zuen, claro, lotxa kontrol mekanismo badala. Lotxa da oso modu ona usteko jendea bere lekuan. Horregatik ez da kasualidadea lotxa eta generoen arloan
ba oso ezta nahi dut esperientzia oso konpartitua izatea, ezta? Orduan, bueno, lotxa da kontrol mekanismo bat. Lotxa da emakumeen kasuan, nahi baduzu gero itzingo dugu mutilen kasuan, ze ez daukat hain pentsatuta, eta nik uste pentsatu behar dela, genero ikuspegitik ere hor badaudela lotxa berezi batzuk mutilen gan. Baina nesken gan, oso lotuta daude gorputzarekin, oso lotuta daude ugalketarekin, zan nahi dut, jendeak kontatzen badizu zertaz lotxatzen txen txikitan, balako gauzak eteratzen dira, eta oso, nik uste dugu hitz egin dugu horretaz, ezta? Oso, pentsatu dezakegu hori. Bueno, niri gustatzen zait, lehen aipatu dudan Sedgwick, hau, pasatu nahi dizuet, pasatu aldi zuet bibliografia, Sedgwick, kek hitz egiten du lotxaz, eta esaten du. Zer da lotxa? Lotxa da, zerbait transgreditu duzuneko sentsazioa, ez dakizu zer, batzutan bai, baina batzutan ez dakizu zer, baina badakizu zerbait transgreditu duzula, zerbait gaizki egin duzula, kakotxen artean. Eta horrekin lotuta komunikazioaren eten bat. Segundu batez, momentu batez, denbora tarte batez, komunikazioa eten da. Zirkuito labur bat esaten du, berak, ezta? Bale, oso ondo, orduan, baina esaten du Sedgwickek, nola bait, hori da, baina aldi berean horren bidez zure identitatea eratzen da. Zure identitatea eratzen da, naiz eta esperientzia eskorra izan. Bale. Guazen pizka bat arutzago, orduan zer egiten du lotxak, generarekin lotu adibidez. Lotxak oso ondo erakusten digu non dauden genero sistema baten edo patriarkatuaren, berdin dit, patriarkatuaren gune beltzak. Nik orain batzutan klasean bat ematek esaten dut, nahizken niri lotxa ematen dit hitz egitea, eta esaten dut eskerrik asko lotxatzeagatik. Lotxatzen ez den jendeak, ez digu erakusten non dauden problemak. Osea, hartu behar dugu alrebez. Lotxatzen diren umeek, seinalatzen diguten non dauden problemak. Ez da euren problema da, gizartearen problema. Horrela hartzen badugu, iruditzen zait bagoazela, bebai gorputza eta emozioak, bestera batera lantzen iruditzen zait niri, ez da? Orduan, klaro, a ber, erakusten diguten non dauden problemak, hombre, batez ere lotxa errepikatua bada, ez dut esaten momentu batekoa, ez da, baina gorputzaren inguruan ez dakiz, klaro, erakusten digu orduan emakumeek zenolako problemak ditugun, edo genero aldetik zenolako problemak ditugun. Orduan, klaro, horri nola eman behar diogu buelta. Lotxa da azken batetan performance bat esaten du Sedgwickek. Momentu horretan egiten ari zara performance bat. Klaro, ze esaten ari da autore hau, lotxa daukala bebai kreatibidadetik. Gorputzekin egitea kreatibidadetik. Lotxa da bebai zerbait oso fisiologikoa, gorri jartzen zara, beroa sentitzen duzu, baina nola bait, zaude antzesten zerbait hor ez doala ondo. Ezta? Hori da eskematetan lotxa. Zer esaten zuten Irigoyenen elkarrizketatuek lotxaren inguruan? Ba niri batek asko gustatu zitzaidan irakurriko dizuet. Gazteleraz doa. Berak esaten zuen, zer galdetzen zion, zer egin duzu gainditzeko lotxa hori, jenda horren hitz egiteko lotxa hori. Zia, creo que ya era un poco más consciente de que tenía vergüenza, pero de que quería transformarla. Ahí igual me he podido soltar, me he permitido un poco más, pues decir, bueno, pues si haces el ridículo, haces el ridículo. Y si dices algo que tú crees que es tonto, pues es tonto. No pasa nada, no pasa nada. No pasa nada por equivocarse, igual a veces no es ni equivocarse. No pasa nada por decir algo que no tenga sentido. Había una frase por ahí, decía ella, ¿no?, de un científico alemán, que dice que la capacidad de pasar vergüenza se adquiere a base de práctica de quedar en ridículo. ¿Está? Bueno, bada, claro, es que batzutan, elkarrezketa arruntetan jendeak ematen ditu gakoak, oso adi egon behar gara. ¿Está? Ba, niri hori, gako hori iruditzen zait oso importantea. ¿Está? Ridículo egiten ikasi behar dugu, oro korrean, hori da, edo egiten duguna. ¿Está? Baina, dago beste aipu bat topatu nuena, honekin lotuta, zen blog bat, el asunto gay, cuestión de temor o vergüenza, ez da, lotuta horrekin, baina nik uste toro kortu daitekela. Eta hemen, esaten zuten, sentirse expuesto o expuesta nos produce vergüenza a todos. Y sin embargo, es justamente ahí, en ese sentimiento de vergüenza, donde se puede entender verdaderamente la diferencia o los problemas sociales, ¿no?, decía yo. Me pongo a mí misma en el lugar del otro, solo en la medida en que reconozco que yo también soy propensa o propenso a la vergüenza. Ideia hau asko gustatzen zait. Eta Sedgwickek adibidez, proposatzen du bere pedagogiaren liburu batean, proposatzen du lotxarena izan daiteke adibidez, mekanismo bat oso interesgarria ikasgelan lantzeko. Egongo dira batzuk lotxatzen direnak, baina lotxaren bidez ere,
lotxa izan daiteke oso modu ona identifikatzeko beste on problemak. Zu zeu ere lotxatu zaitezkelako. Orduan, bueno, claro, esan dezakezu, eta nola egingo dugu? Bueno, hau pentsatu behar da, nik ez daukat formularik. Baina iruditzen zait, hau interesante iruditzen bazaigu dala, beste gehitzeko, beste gauza batzuk gure ideiei edo, ezta? Claro, hitz egiten ari naiz, gorputzartekotasuna, ikasgela sari bagara, badala, gorputzen multzo bat, hori dana, non dago irakaslea? Antropologian guk esaten dugu, antropologoak ere, ikerketak egiten dituenean, gorputz bat dauka. Naiz eta gure ikasketa prozesuan batzutan ahazten dugu gorputz bat daukagula. Bueno, irakasleok ere bai badugula gorputz bat. Zer da irakasle batek gorputz bat eukitzea? Ba, azken batetan zuk ez duzula irakasten bakarrik zure ahotsarekin edo zure irukiekin, zuk irakasten duzu gorputz osoaz. Bai, ero ez. Eta pertsona bat ikusten duzunean hitz egiten edo irakasle moduan arrakasta daukana edo taldea ondo kontrolatzen duena. Pentsatu dugu, horretaz hitz egiten dugu, jo, ez dakit nor, ez du, oiukatzen. Eta dauka taldea kontrolatuta. Hori da, gorputz lan, gorputz jarduera oso ondo eginda. Bai ala ez, esan nahi dut, nola botatzen ditu mezuak, nola erlazionatzen da beste umeen edo besteen gorputzekin. Hori da, horretaz pentsatu behar dugu, zer da nori, ez pentsatu direla gaitasun individualak, gaitasun individuala ere egongo da, baina ikasi daiteke, ezta? Eta ikasten dugu, gainera, seguro, batez ere eskarmentu gehiago duzuenok, seguro ikasi dituzuela alako teknika. Horretaz ari naiz, orduan, karo, esaten badugu irakaslea gorputza daukala, bueno, nik badakit magisteritza eskoletan eta alako gauzetaz ere egiten dala lan, baina ez dut uste erdigunean dagoela hori jarrita. Erdigunean dagoz, bai, edukiak, ezta? Eta ondo dago, eduki ez ere ikastea. Claro, beste erabateko proposamena egiten ari gara, orduan. Orduan, iruztes honek, bueno, behintzat zabaltzen digu atea, edo zabalik dagoen atea, guzti zabaltzen digu, ezta? Iruztes horrela da. Claro, orduan aldatzen ari gara pizka bat, gorputzen inguruan ere dugun ideia. Ez dakit berdintasunaren feminismo horren eraginetik, edo ez dakit zergatik, baina gorputza problema izan da. Eta hortik ikusten dugu normalean genero diskursoetan. Gorputza problema. Eta eman ditudan adibide gutxiekin, nik proposotana izan dodana da, problema, egia da, zaurgarritasuna da, gure gorputza gure vulnerabilidadearen parte bada, baina aukera da, gorputza aukera da. Aukera moduan ikusten badugu, klaro, aukerak orduan zabaltzen zaizkigu, nire ustez. Eta bueno, ideia horrekin bukatu nahi nuen, gero galderak badaude sakonduko dut, baina da gorputza dala kontrola, gorputza dala zaurgarritasuna, baina gorputza ere azken batetan aukera da, ezta? Agian, claro, esan dezakezu, bueno, hori artean eta terapian erabiltzen da. Ze gertatzen zaidan niri adibidez, ba biodantza, talako gauzak, gu geuk igual egiten ditugun gauzak, iruditzen zaidala hor batzutan alderdi feminista ez dagoela inargi. Osea, gorputzaren teknikak igual lantzen ari dira, baina niri batzutan, Falta zait, bale, baina ze da orduan alderdi feminista hori, feminista edo berdintasunaren alderdi hori sartzen dugunean zer esan nahi dugu, zen olako gorputz lana egin behar dugu, ezta? Orduan horri igual gaitu behar dugu. Bueno, honekin bukatu nahi, eskerrik asko. Ba, eskerrik asko zuri, Mariluz, eta orain son txanda da, bai? Seguro galdera bat baino gehiago egongo da, ez da? Animo. Ez sentitu lotxarik. Edo bai. Edo bai. Edo aukera, problema, beti dikotomian, ez da? Aipatu nahi dugu, ez da, emakumeen idazkaritzako kideok, Mariluz Esteban berak komentatu zuen lehenengo momentutik gure lema ikusi ostean, gure gorputzan hitzetan gu geu, gaztelaniaz berriz desberdina da, igual zentzua, viviendo nuestros cuerpos diversos, baina berak esan zuen korreo batean. Hemen ikusten dut nik dikotomia bat, ez da? Dikotomia bat, oso ondo azaldu duen bezala, itzaldiaren hasieran, ez da, gorputza, bai, gure gu hipia garenok, gure etxea da, hori asmatu zuen, ez da, kartelaren egileak,
gorputza gure etxea dela, baina gero asmatzerakoan, proposatzerakoan leloa ez dakit, ez du asmatu oso ondo, eta bera izan zen lehenengo pertsona konturatu zena, ezta? Niri asko kostatu zitzaidan gainera mezua bera ulertzea, galdetu nizun, ezta, Ana, jo, Mariluzek ze esan duen, eta gero ja oso handera nioa ona omen da, Ana. Nire alaben andereño izan da, bebai. Eta, bueno, zen oso polita, osea, oso modu polita, ez da, azteko gaurko itzaldia. Bueno, oso kulturala da, gure kulturan hori irakasten digute, eta, klaro, horregatik batzutan, nik honetaz hitz egiten dodanean, bueno, batzutan, klaro, pizka bat abstrakto egiak egiten ditu zera diskursoak, baina bebai, hemen, zaitasun badaukago honelako gauzak ulertzeko, hain begibistakoa da, gorputz bat garela, ahazten dugula. Baina ezke da gure esperientzia, ez da? Orduan, adibideak ematen ditugun, ez da, bai, baina, klaro, gero, ja, lanbidera goazenean, edo ikerketara goazenean, ahazten dugu, ez da, gorputz bat daukagula. Orduan, pentsatzen, bikoizketa hori elkarrizketetan ere, ez da, ikusten da oso horrez. Pertsona batzuk oso kapaz dira, hitz egiteko oso modu bateratuan, baina beste batzuk egiten dute, benetan, ni eta nire gorputza. Bi gauza desberdinak bailiran, ezta? Hori da oso ariketa kultural zaila. Segurazko beste kultura bateko pertsona batentza desango dut. Nola lortu dute hori, ezta? Ze integratuago daude, baina gu oso horrez egiten dugu hori, ezta? Claro, nik uste dut hori aldatu behar dugu lapurua, ze bestela, ez dugu integratzen guk ere dakiguna edo gure esperientzia ere. Bai. arazoa seinalatzen duela edo begibistan uzten duena adibideren bat edo pizkatxo bat gehiago azaldu dezakezu hori ze motatako problemak edo bueno lotura hori bai, adibide bat azkenengo demoran asko erabiltzen ari naizena bai asko interesatzen zaidalako niri orain sonoridadearen eta hori ta hotsarena eta bueno, nire bizitzan ere bai, nire lotxatzeko puntuak ez dira izan hainbeste hori, baina izan dabe bai. Nik momentu batzuetan oso bodepito jartzen zait, ezta? Eta bodepito daukogunok, emakumeak askotan, ez bakarri baina emakumeak askotan, noiz edo noiz sufritzen dugu bestearen zigorra, bestea askotan gizonaren zigorra. Eta oso ohikoa da, gainera honetaz hitz egiten duzunean, ikusten zaituzte batzu zaudetela horla egiten, oso ohikoa da, nik esaten dut adibidez, zaude talde batean, lagun talde batean, igual, mistoa, argumentatzen zerbait, gertatu dana politika, eta momentu batean zuk esaten duzun zerbait, eta parean dagoenak ez daki nola argudiatu kontrakoa, eta orduan imitatzen dizua hotza. Ai, ez daki zer. Hori ez daizu gertatu, neskei? Nire askotan gertatu zait, eta gainera ematen dit kristona morroa. Bai. Bueno, hori nik gaur egun adibidez ez naiz lotxatzen, baina ni lotxatzen nintzen lehen horregaitik, klaro, de repente da, ahotso horiek emakumeen, ahotso horiek ridikulizatzen dira askotan. Hori da kontrol mekanismo bat, da nolabait, bueno, mezu asko egon daitezke, baina mezu bada zuri ez dagokizu hitza. Eta orduan emakume politikariekin adibidez egiten da hori, esaten da Margaret Thatcher eta lakoek ariketak egin zituztela hotza aldatzeko, modulatzeko bestera batera, hori izan daiteke adibide bat. Beste adibide bat da adibidez, bueno, nire esperientzian adibidez irsutismoa eukidot, ez da, ni gaztetan uleak, bizarra. Eta orduan batzutan, klaro, sentitzen zara begiratzen dizutenean edo gazte batek esaten dizunean, zuzara, erabat monstro bat, orduan ideia hori ezin zarela izan emakumea eta bizarra euki. Itxurarekin nik uste dut emakumeo ditugula mila adibide. Anak esan duena, nik ere pentsatu dut, hemen ere gustora gaude, esaten dugu, seguramente adin badaukagulako eta ikasi dugulako hori ukudeatzen. Baina gaztea zarenean, ez daukasunean, ideiarik bez, lotxa hori, orduan umeekin nik uste dut talako lotxako oso presente egongo dira. Presente egongo dira, ez dakit gero horretaz hitz egiten den ala ez, batzutan bai, batzutan ez, suposatzen dut, baina iruditzen zait oso modu onak direla, adibidez, gorputz itxurarekin lantzeko, ez da, eta seguramente egingo duzu, lantzeko gorputz lotxa horiek, ez da. Normalean, emakumeak gaudenean guri ez dagozkigun espazioetan, lotxa da oso modu ona hori bueltatzeko. Baina esaten nuen, eta interesatzen zait benetan,
gehiago pentsatu dodala edo gehiago idatzi dala emakumeek sentitzen ditugun lotxetaz, eta suposatzen dut gizonek ere bai, genero arloan ere bai, eukingo dituzuela lotxak, igual gizon bati ez dagokion zerbait egiten duenean, ba, lotxaraztea izango da modu bat, maritxu deituta edo nahi dana, ez da? Osea, esan nahi dut, alako lotxak ere, seguro zuen esperientzian, edo ez? Baten batek esango du zerbait, horretaz. Dinot, lotxarazteko intentzioarekin gero lortuko dutela ez, baina esan nahi dut hori oso, orduan, lotxa zentzu horretan da oso importantea, ez da, badin jotzu, eta horrein psikoanalizian esaten da emozio nagusia dela, berberaren nia eraikitzeko. Orduan, kontua izango zen esartu bakarrik alderdi negatibotik, pentsatu hor, hori hor sormena dagoela, kreatibidade dagoela, eta landu behar dela beste erabatera, ez da. Bai. Ba, kaixo. Esan duzu, eskidetza ez duzula hainbeste erabiltzen, pedagogia feminista erabiltzen duzula, edo ba, horren inguruan sakontzea gehiago pizka bat alba duzu, edo? Hor sartzen naiz nire ez den gaian, oseak epakatu. Baina ez, esaten du kanpotik, eta kanpotik egiten denean, ba, hanka sartzen duzu. Iruditzen zait, osea, badakite badaudela ikastaroak eta jendea zaudetela horretan guru belarri eta oso interesgarri iruditzen zait, eta gainera hor bilakaera bat emandala. Baina iruditzen zait, eskidetzaren izen horrek ere igual ja bere muga ez du jo, da galdera inoso bat nago egiten, eta ez bada egokia, pues parkatuko didazue. Orduan, iruditzen zait, pedagogia feminista daukala beste, igual antzerako gauzak egiteko, baina markoa beste bat bada, horretan zaudetenok ere bai beste marko batean kokatuko zarete. Horregaitik, orduan, klar, eskidetza zen neskak eta mutilak batera, garai batean zentzu osoa zukana, eta gaur bai. Baina hori baino askoz gehiago da, ez da egiten duzuena edo egin nahi duguna. Orduan, beste marko bat izena ere importantea delako, ez beti, baina batzutan bai, zentzu horretan bakarrik, Orduan, pizka bat adi egotea idazten ari denari, bueno, bebai nik pentsatu zer batik idazten ari dagarain beste pedagogiaz, baina bueno, hori beste zera bat da, ez da? Baina bueno, iruditzen zaitor badagoela beste buelta bat emoteko egin den lanari, aitortza eginez eta ebaluatzen zer egin dan, baina bebai pizka bat, komo, klik, zabaldu apur bat horreaitik, ez? En planteamendua, besterik ez. Nik adibidez, baina batxutan gauza zintzutaz ari naiz. Adibidez, nik seme badoka eta 18 urtekoa, ez da? Kantatzen zuten asko ikastolan. Gero institutuan ja, ariketa fizikoa eta punto, dana ze, matematika, bueno, badakigu, ez da? Eta ni batxutan esaten dut, baina nola ez dute kantatzen gazte hauekin institutoetan. Ni egongo ban nintzora, instituto batean, kantatzen dinot, egiten zaidalako gozamenerako eta oso, arnazten, ez diete ikasten arnazten, edo ez diego ikasten arnazten. Jendeari, eta orduan, heltzen zara, unibertsitatera, ateratzen dira, aurkezpen bat egitera, eta hitz egiten dute, onaino, eta esaten dut, baina hori ja ikasita egon beharko zen. Horretaz ari naiz, ez nago gauza oso komplikatu ez, Baina, klaro, zuk esaten baduzu ez, ordu batzuk kantatzeko institutuan, eta gero nire matematika, nire hizkuntza, nire... Horretaz ari naiz, gauza simple, osea, gorputza, bestera batera, landu, ez da? Bizka bat, horri emon garrantzia ondia, ez da? Bueno, orduan zer egiten dugu, gero nagusitan alduguna. Alduguna. Eparkatu, beste, gehituko dut beste gauza bat. Jartzen dut nire adibide bat ere ikusteko batzutan nola kasualidadez heltzen zara, claro, ni gorputzaren antropologian eta nagoen ez eta hori ikerketak, bueno, jendeak badaki, ez da. Eta batzutan nien naiz bereziki kirolaria, da. Nahiko sedentarioa naiz, saiatzen naiz paseatzen, bueno, hor nago nire tentsio hoiekin, ez da? Baina, bueno, behin lagun batek esan zen, bena, apuntatu zaitut pilates ikastaro batean, ze ja nahikoa da, bueno, hasi nintzen pilates egiten eta oso pozik. Orduan, pilates egiten, hasi nintzenean konturatu nintzen nire kasuan, ni nahiko pertsona zurruna naiz, edo izan naiz, edo hor nago, pizka zurruntasuna alantzen. Eta gelan ere bai pizka bat, no? Zurruntasunarekin. Orduan, konturatu nintzen, nik ze gaitasun fisikoak nituen, gauza batzuk oso ondo egiten ditu, eta gauza batzuk ez, adibidez, fisikoki oso zurruna naiz ni. Osea, naiz bat ere elastikoa, ez da? Eta, klaro, honekin nagoen ez pentsatu nuen, ostras, agian nire elastikotasuna lantzeko
ez da inbeste pentsatzea zer egin behar duen, baizik eta pilates berdin ditu edo dantza egitea. Osea, agian dantza egiten, lantzen ari naiz gero, ulertzen duzu, osea, alako gauzak, orduan, batzutan egiten ditugu alako gauzak, igual nago biodantza egiten eta naiz maistra ez dakin non. Bueno, baina pentsatu hor, ze loturak dauden, osea, da pizka bat, como lotu egiten ari garena, ez da. Ez logo nire kaso, nik ikusi dut oso harri batzutan, zedu, hau bainokan banekien, baina ez neukan lotuta nire ikerketarekin, eta klaro, edo nire irakasteko modua, edo. Bueno. Bueno, ni lehenagozkatu du gehien bat oso interesgarri iruditu zait hori pedagogia feministaz, ez? Ke askotan gertatzen zaigu ezkidetza bera zer den, esatea ba, bueno, baina elkarrekin daudela, eta pasatu dugula, ez dakit hamarkadak esplikatzen, ba, ez dela nahikoa elkarrekin egotea, baizik eta horrek esan nahi du beste, esan nahi baduela, eta bat, eta jarraitzen dugu, oza, gila nogei hamarkadatik, azaltzen ez dela nahikorik eta agian dala garaia baita ere saltori emateko, azken finean egiten ari garena ezkidetzaz feminismoa da, eta orduan nolabai ba, gertatzen zaiguna dara beti lotzatzen garela baita ere aldarrikatzeko, igual ez gure ekintza politikoetan edo sindikaletan aldarrikatzeko feminista garela, baina instituzioen aurrean egiten ari garen pedagogia ikastetxetan batzutan ematen duela, ia aukera ematen diguzuen ba, ere mutxiki honetan benetan gure ideiak plazaratzeko. Oran, bueno, ni pensatzen dut ideia ona dela eta aldarrikatu behar dugula ezkidetza ziz egiten ari garela, pedagogia feminista ziz egiten ari garela hartu. Pedagogia aldatzailea maila baten ez da. Bai, bai. Eta nola baiteko hartu behar dugulo baita ere gure arrotasuna, feminismoarekiko arrotasuna, nola baiteko plazaratzeko baita ere eremu pedagogia logikoan. Egian egiten dugula, baina eskutatu gabe, baizik eta modu ireki batez edola. Hartuko dugu. Galderarik edo, bai? Ez? Kritikarik ere. Ba... Edo egiten ari zareten, bakatu. Bai, egiten ari zareten igual ariketak, ariketak dinot gorputz jarduerak. Bai. Bai, ha, musika irakaslea da. Bai, ni musika irakaslea naiz, bai. Eta... eske ez ari gustatzen jesarrita egotea, eta gainera arazoak ditut gorputzarekin momentu honetan jesarrita egoteko eta beti nago mugimenduan eta klaseak beti, osea, kentzen du, osea, beti espazioa saiatzen naiz egokitzen espazio zabal batean eta gorputzak orduan espazio horretan mugitzeko eta sentitzeko hobeto, ezta? Eta bueno, ba ni gorputza, osea, oso lotzen dut mugimenduarekin eta mugimendua taldean. Gero, gelditzeko momentuan, beti bueno, saiatzen naiz txikiekin eta lehen, aurre eta lehen hezkuntzan lan egiten dut. Tartekatzen mugimendua eta geldiuneak, ez? Zer, bat. Eta arnasketari ere garrantzi handia ematen diot. Bai, eta... badaude oso ariketa interesgarriak arnasa irakasteko, gelditzeko, arnasketa diafragmatikoa lantzeko, zoruan jartzeko, ikasik ekatera du CD fantastiko bat dana orain deitzen da, eta euskaraz eta pianoa fondoan eta minutu bateko ariketa egiteko, eta... ostean, mugimendua, oza, dantzaren bitartez, atzo jukatzen genuen, si no puedo bailar, no es mi revolución. Eta iruditu zidan noiu bat, zora garria. A ber, eske, eta nire amak galdetu zidan, ondoan zegoen, eta ze esan nahi du, Mari, ze esan nahi du, eta bakoitzak, oza, deigarria izan zen, baina, eske, ezin badut dantzatu,
Osea, gauean, orain, oiu egiten nagoen bitartean, gelan, ezin badut dantzatu, ezin badut kantatu, osea, ez baiat arnazten erakusten, ez badut mugitzen, osea, eta ez bai naiz mugitzen gorputz, ondoan ditudan gorputzekin, gorputzartekotasun horretan, ez? Oso, niretzat oso garrantzitsua da, eta hori, eta oso ondo dago, jesarrita egotea, eta entzutea, eta hitz egitea, eta horretan trebatzea oso garrantzitsua da, oso. Eta sindikatuan ere daukagu hor arazo bat, ez? Sortatu dana emakumeen artean, bereziki, hitzaldiak eman behar ditugu, eta trabatu egiten garela, eta bueno, ba, saiatuko gara, hori entrenatu egiten da, eta gure artean ere gaude, ezta, ariketa hoiekin, guazen egitera, guazen beste gelara eta trebatzera, guazen mugitu gaitezen, eta guazen entrenatzera eta gorputza mugitzera. Niretzat oso garrantzitsua da, ariketa fisikoa izatea gorputza lantzen dugunean. Gorputza sari garenean jartzea, musika jartzea, arnazten jartzea. Eta ni musika saioetan horrela planteatu egin izan dut, baina tutore izan naizenean arnazketa landu dut. Eta, bai, ez dakit, oso. Eta aurreskoletan ja, egiten dutenean espazio diafano eta mugimendua lantzen dutenean, esaten duzu, gorputza lantzen ari dira. Baina kolektibo gisa, aipatu duzu atxoko manifa, baina, eta atxoko manifan, komentatzen genuen momentu batean, zenbat gauza proposatzen ari gara, feminismotik egiteko, aste batean dituzu itzaldiak, ikastaroak, tatatatatata. Un poco como, txuen, noragoa zorrela, beste saturazio de kontsumo, zazan, nik iruditzen zait, pasatzen ari garela. Bueno, orokorrean, feminismoan bebai, baina orokorrean, ez da? Osa, bihurtu dugula kontsumo modu bat. Eta esaten genuen, gertatzen ari direnean, adibidez, erasoak eta hori, momentu batean, ez genuke praktikatu behar, isiltasuna bildu eta isilik egon. Edo Euskal Herrian bizi izan dugunarekin, ez da? Ateratzen ari gara, hor gaude, gauza asko oraindik eta bideratu gabe, eta esaten duzu. Nik batzutan doka sentsazioa isildu behar garela pur bat. Orduan, klaro, nahi dugu gero gure ikasleak isilik mantentzea, baina ezke gu ere ez gaude isilik, ose, esan nahi dut, gizarte moduan, esan nahi dut. Orduan, ez da bakarri gorputza mugitzea oso eskertzen dizute, ose, hori da bebai, baina da bebai como beste jarrera bat, ez da beste jarrera iruditzen zait, eta ez da bakarrik, dugu daukagoan, ziedade hori da ikasi, ezke, ja dakigu gehiagi. Dakigu gehiagi, egin behar dena da, pura, venga, egon, eta berzen gertatzen da, eta? Iruditzen zait nik hor daukagula, hombre, horregatik ere gaude, kezi budismoa, kezi alako gauzak egiten, bilatzen ari gara beste zerbait, segure kultura da pura soroa, zentzu horretan, ez da? Baina, bueno, bilatzen dugu oso modu individualean. Ba, noa da, ez dakiz ere egitera, kurso bat, baina ez kolektibo iruditzen zait, eta hor daukago mundu oso bat, ez da? Politika bestera batera egiteko iruditzen zait. Bai, ni banago pizka bat bueltak ematen egin duzun komentario bat, bai. Ba, hori, gu irakasle moduan, bai. Nola eta komentatu duzuna, ez? Badagoela, badaudela irakasle batzuk eta niri egia san beti hori asko irakasle horiek beti asko harritu naute eta hori, ez dakit oso ongi nola egiten duten, baino oihukatu gabe eta askotan bakarrik gorputzarekin, bai? Eta agian ez dakit agian hor gorputza eta baita ere agian hitz egiteko tonua edo ez dakit oso ongi zer den, ze, nik egia esan, ba bueno, nire kasuan ez dut lortu, ez? Ni bigarren hezkuntzako irakaslea naiz eta bai egia dela, ikusten duzula badaudela irakasle batzuk, bakarrik bere gorputzarekin, eske finean da gorputzarekin, ez dute askotan hitzik ere esaten, gorputzarekin begiradekin lortzen dute oihu bat bota gabe klase guztia kontrolatzea. Eta hori, nik askotan hori, bueno, eta gehien bat bigarren hezkuntzan argi dago gabezi asko ditugula, ez? Askotan, ba, bai, materia eta, ba, ongi, dominatzen dugu, baina gero benetan, claro, pues, klase, eske, teoria oso polita da, baina gero,
joan zaitez arratsaldeko ordubietan, ostiral batean, 24 gradurekin, klase ematera, kasuan, historiaren inguruan, eta lortu behar duzu, transmititzea, bueno, azteko kontrol hori lortzea, eta, bueno, imaginatutu horren inguruan, ba, hai ongo direla, en fin, teknikak, eta ongo dira ikastaroak, eta bar, ez dakit osongi, baina nik askotan ez dakit zer den, pertsona horren izaera, transmititzen duena, edo agian lortzen duela transmititzea bakarrik gorputzarekin, ez dakit osongi zer den, baina, nire kasuan argi eta garbi ez dut lortu, ez? Ze, en fin, beti azkenean bukatzen duzu oiuka eta pues, gaizki. Osea, azkenean zu ere oiuka egiten, ba, ez netxarra egiten duzu, eta azkenean baita ere oiuak, pues, bueno, noz behinka oiu bat ongi dago, baina animazo degun guztia oiuka, ba, azkenean ikasleek ja oiu horren efektua ez duzu lortzen, ez? Orduan, nik honen inguruan, ez dakit zerbait dagoen, edo... Ez, daukat nik formularik. Teoria mailan edo gaur egun igual entzun duzue asko hitz egiten da afektu ez, baina ez afektu zentzu sentimenduen arloan baizik eta honetaz ari direnak esaten dute, claro, asko fijatzen garela gorputz individualetan eta zain beste gorputzartekotasun horretan eta gorputzartekotasun horretan daudela vibrazioak esaten dute, ezta? Eta egiten ari dira ikerketak nahiko sofistikatuak eta saiak ulertzeko batzutan, baina interesgarriak ulertzeko, claro, afektu horiek zeda, azken batean munduak eragiten du nigan, eta nik eragiten duen munduan, ezta? Hor, claro, oso gutxi begiratzen diogu horri. Orduan, nik ez daukat formularik, baina badakit, batzutan modu oso xumean, ez dala esarela izan behar, ez dakit zaikartzaile, batzutan da bebai, zeri begiratzen diozun. Orduan, nik gogoratzen nire adibide bat ematearen bebai, egin nuen alako ikastaro bat unibertsitatean egiten ditugunak eta eman ziguna klaseak esan zuen gauza bat niretzat oso importante izan zen, aberak esan zuen a ber, zuek dakizue ikaslek baino gehiago zuen materian, bai, bale, zoazte lasai ikasgelera esaten zuen berak eta errepikatzen zuen azu. Eta zerpentsatu eman zidan zerpentsatu nuen nienoa lasai, nienoa urduri eta arduan orain ez dut esaten lasai noa nik beti, baina aldatu dut pizka bat jarrera. Eta ez da, inbestitu, gauza, como simplea da, a ber, ni badakit gaiago, badakit ere ez badakit esango dio dela, begiratuko dut hau ez dakit, osea, lasaitasun horrekita, joango naz, lasai, eta tal. Eta, ba batzutan, zerbait esaten dizute eta konektatzen duzu zure beste egoteko beste modu batekin, ez da? Udan, iruditzen zait, horti joan behar garela, hombre, eta gero aztertu pertsona horiek zer egiten duten, ezken nik uste dute, pertsona horiek oso baliotsuak dira, ez bakarrik ondo egiten dutelako, baizik eta oso adibide honak dira, a ber, orduan zer egiten dute? Zer da begirada nola kontrolatu behar duzun, baina dinot, hori aztertu daiteke, gauza zailagoak aztertzen ari gara, por cierto, orduan, nik uste dut aztertu behar dela, dabe bai autoridadearen kontua beste gunean, beste gauza bategatik batek esaten zian, pentsatzen dugu autoridadea zukera ematen duzula. Eta autoridadea besteek ematen dizute. Umeek edo nagusiek. Odan, klaro, pentsatzen bat duzu zuk. Euki behar duzula autoridadea, igual ez duzu asmatzen, ez da? Odan, hor gauza asko daude oso gai interesgarri eruditzen zain niri ere bai. Baina aztertu behar dugu adibide horiek orduan. Zer dan, seguramente humorea nola erabiltzen dan, lasaitasuna nola erabiltzen dan, ez dakiz zer dan, ze nik adibidez nire semeak, klaro, kontatzen dizkidanean bere irakasleen, eta batzutan dira, irakasle honak dira oso traketxak. Bere buruaz barra egiten dutenak. Halako gauzak printzipioz, arrakastarekin lotzen ez dozuna. Eta esaten duzu behitu. Pertsona hau, printzipioz, ikusten badozu kanpotik esaten duzu. Eta horrek dauka arrakasta. Duan, ikusten dut orauzko daukagula pentsatzeko eta egiteko. Baina hori da gorputzarteko tasuna, eh? Bakarrik heldu, egon, eta ja... Ez da forratzen. Koordinazioak egiten dituzuenean, ba igual hori gauza horietaz hitz egin behar da. Txengo duzu, seguro, baina dino... Bai. Eta gero, hombre, guztiok hor daukagu problema bat, eta da programak bete behar direla. Baina hor ere, intsumizioa ere landu beharko dugu, nioiz. Intsumizioa... Ja, terminoekin gaudela, eta agentzia hitzarekin orain ze arazo, ze gau, zuk kontzientzia hartze elementu bat balitz bezala definitu duzu edo, guk ere agentzia erabilizan dugu boteretze prozesua ez erabiltzeko, ze boterea ere, orduan, bueno,
Bai, ez, esaten nuena da asko errepikatzen dugula eta batzutan ez dakigu zertaz ari garen, edo ez dakigu jendeak ulertzen duen. Eta arduan, claro, ez da eraginkorra, ez da. Baina ez, interesatzen zain nire agentziaren asko. Agentzia izango zen, ekiteko aukera dakoagula gizakiok. Ez da bakarrik orain nimo gitzen dut atzamarra, ez da hori, da nolabait helburu bat nahi dut eta zer egiten dudan helburu hori lortzeko. Baina agentziaren zera, arloan, niri asko gustatzen zaite autore bat, Sherry Horner, berak bereizten duelako gauza bat. Zera, guk agentzia, feminismoan, edo gizarte mugimenduetan, berdin dit. Agentzia lotzen dugu, kontzientea garelako problema badaukagula, abortuatzeko eskubidea nahi dugu, eta zer egiten dugun. Horri deitzen diogu agentzia. Eta honek esaten du, bai, hori agentzia da, dominazio sistema batekin lotua dagoelako. Baina dago, beste maila bat, proiektuen agentzia deitzen du berak. Eta proiektuen agentzia izango zen jendeak egiten duena helburu txiki bat lortzeko. Ba nik, ikasi nahi dut. Gero ez dakiz zer. Zer gertatzen da proiektu horrekin, esaten du berak. Proiektu horiek kateatu daitezkela. Eta kateatu daitezke testu inguru batean, ona izan daiteken adibidez, zure bizitza aldatzeko, eta momentu batean, azizaren lekutik, helduzaren lekura, eraldaketa bat eman da zure bizitza. Eta adibidez, boteretu zara. Adibidez. Hasieran ez zegoen hori zure, esan nahi duzuk egin nahi zenuen asa ikasi, edo ez dakiz zer, ulertzen, zuk ez daukazu helburua handi hori, baina proiektu txikia joan zara egiten horri deitzen dio agentzia. Claro, zer esaten ari da hor nerbe bai, kontzienteak ez diren gauzak ere oso importanteak direla. Gure bizitzan, batzutan oso kontzientea gara eta beste batzutan egiten ditugu gauzak. Testu ingurua izan behar da, ona, positiboa, eta hor joango gara egiten. Orduan, nik uste dut, klaro, hor korputza dago. Orduan, adibide bat ematearren. Anorexia daukan neskatila bat, dagoen ospitalizatuta eta dagoen hiltzeko agentzia dauka. Zer egiten du gure sistemak, pentsatzea horrekin gure ikertzaileei, gure antropologoei, ez hitz egin neska horiek ez total gezurra esaten dizut, ez, gure ikuspegitik guk entzun nahi diegu zer egiten ari diren. Zer egiten ari diren, Dolores Juliano hartuko dugu nahi baduzue. Dolores Julianok oso ondo adierazten du, oso ona da, ez du hitz egiten agentziaz, baina agentziaz ari da. Berak esaten du, subalternoak direnak guztiek egingo dute zerbait, behintzat konpentsatzeko gertatzen ari zaiena. Orduan, alako pertsona bat emakume gizon dagoena baldintza txarretan, saiatuko da horren aurrean zerbait egiten. Igual berak ez dauka ez dakize diskurtso, ez dauka ze baina saiatuko da horri deitzen dio berak. Agentzia. Orduan, claro, agentzia horiek oso importanteak dira, ze batzutan dira bizitza batean gakoa. Ulertzen duzuen? Orduan, claro, hor da gorputza berez nola defenditzen da, nahi baduzue beste terminoetan jarrita, ez da? Nola egiten dio aurre horri, ez da? Orduan, claro, horretarako ikasi behar dugu oso adi egoten gorputzei. Ez bakarrik hitzei, baizik eta gorputzei. Adi egoten, zer egiten duen eskatila honen momentu bat, eta mutiko honen momentu ez, hor gakoak egongo dira. Baina orduan zure kritika da gehiegi erabiltzen dela agentzia kontzeptua. Kritika da, bueno, modako hitza denez, modako hitze guztiek daukie problema, alduntze bezala eta hori, baina batez ere argi ustea zertaz ari zaren. Esan, agentzia importantea da. Publikoak ez badizu ulertu, igual nik ere hori egin dut, Ez badizu ulertu nik porrota. Ulertzen, zen nik esan nahi dodana da, gorputza berez ekintzaile badala. Naiz eta ez jakin ezer feminismoaz, naiz eta eta hori oso importantea dela guretzat, horretaz hausnartzeko, jendeak zer egiten duen horrekin, horri, zentzu horretan zen kritika. Adibide bat jartzen dut nik bebai, nekatzen zari ez. Oso gustura gaude. Zera, nahi zoa nim reaktorezari, prostituta paper bat egin zuen, eta, bueno, pues, milan karrizketa egiten dizkiete, eta alakoetan nahiko perla honak egoten dira, eta esan zioten, eta nola egin duzu prostituta paperean sartzeko, ez da? Eta orduan berak esaten du, oso erreza da, jartzen duzu tirante duen kamiseta bat, minigona bat, alakotakoiak, eta jartzen zaituzte ez dati, zekaletan eta bihurtzen zara prostituta. A ber, hori baina komplikatuagoa bada. Baina oso adibide ona iruitzen zait, ulertzeko batzutan gorputzak berak sortzen duela realitate bat. Ezta? Hori, osea,
adibide horiek seguramente gure inguruan asko daude, baina ez ditugu, ez diegu erreparatzen. Baina hori da, azken batetan, zu jartzen zaitu, zu, edo zu aldatzen duzu zure jaskera, eta aldatuko da zure bizitza. Eh? Terapian dagoen jendean, nire ezagun batek beti beltzez. Eta terapeutak momentu batean esan zion, bueno, heldu gara momentu batean non koloreak sartu behar dituzu zure arropan. Eta hasi zen kolore, eta orain gainera oso koloretsu. Seguru nago derrigorrez neska hori aldatu dala. Ez da, ordan batzutan detaile txiki hoiekin, ordan klar, detaile txiki hoiek erabili daiteke ikasgelan, edo ez. Zan nahi dut. Nik, batzutan nirekin ikertzen dauden nahi esaten diet, ikusteko ikergaia hobetota hori mugitu zaitez 2 cm. Eta biratzen dizute horrela, bai, 2 cm, mugitzen bazara 2 cm, mundua diferente ikusten dozulako, ez da? Bueno, dira gauza simpleak, baina ez dituguna gero erabiltzen ikasteko, da, como gauza simpleak kalean erabiltzen dituguna, da, kalea, gure esperientzia ekartzea bebai teoriara edo ikerketara, edo. Ez lagun bat ikusten dozu, ez duzun ikusi aspaldita, dago erabat aldatuta, eta esaten duzu, bizitza horretan zegertatu da. Zuri, hori da, horretaz ari gara. Pues alderantziz bebai. Zure bizitza aldatzeko aldatu behar duzu gorputza. Bueno, pote bat ere hartu dezakegoa. Bai. Bueno, ba, igual... Amen utziko dugu, eskerrik asko benetan Mariluz, oso, oso gustora egon gara. Gainera, esan behar da modu desinteresatu batean egin du, eta hori bebai. Bigarren herrieta. Herrieta jasotzea izugarri gustatzen zain dira. Oso txartu portatu naiz beti geletan. Bueno, ba, eskerrik asko guzti hoi eta batez ere berari, Mariluz Esteban zeni. Bai, hurrengora arte. Bai.